Kaixo, bideogida honetan ikusiko dugu nola sortu ikasturte jakin bateako ikasle talde baten, hau da zikloko talde baten ordutegie. Bai? Lan hau, tutorek, betiko modun, tutorek itezue ikasturte hasieraro, bai? Eta beste irakaslek, hau da, talde hortako irakastaldek itiduna da konsumitu, jaso, bale? Orduan, bati bat eduki sortze hau da tutorentzako. Orduan, karbonioa sartuko gea, bai? Eta karbonion, beti bezala gelan okupaziokin eta ordutegikin, egutegikin zirkusiokin guzti bezala, sartuko gea ez post atalea, baizik eta egutegin atalea da bigarren botoi honetan. Bai? Demagun, naizela mikroinformatika sistematako A taldeko, B talde dorako, A eta B taldeko tutorea naizela. Bai? Orduan, hemen, nire ezkerretan, ez dut ikusten kalendarioik egutegirik talde hortakok. Jakin behaztuena da, ikasleen ordutegi guztik sistemako egutegi dela eta sistemak sortuta ditula. Oda ez deula guk sortu behar dago bestekin partekatu. Baizik eta jadanik ja sortuta daudela. Orduan, ni tutore bezala inbertena da, jun behar dut ikustea, ea nire taldea, hemen enkontrar uso konpartidontan hemen klikatu, eta nire taldeko egutegien undan. Bada usuario berezi bat, egutegia izenekoa, egutegi sortzaile izenekoa, ez dakit bigol pasait. Ez, berago. Egutegi sortzailea, hemen, egutegi sortzailea hemen dakeu, eta hartuko bat, talde hau. Nire azalduko zaizkit, informatikako kide bezala, azaltzaizkit, informatikako zikloko ordutegi guztiek. Batzutan tutore bezala nik eduki sortuko ditut, eta beste baten irakasle bezala hartukoet, eta nik beste gabe ikusteko izango da. Goazen tutore lanak egitea. Hartuko dagokiona, eta emango jot gehitzeko. Eta ja dauket, hemen. Ja saltzez eta ja posible eta aztea nire ordutegie sortzen. Orduan, bakizue, aktibatzeko edo ikusteko bertako dukik, hemen goran eman ezkioz denak aterako zizkit, egutegi guztik aktibatuta, klikatu ezkioz denak enduk zizkit, banak adaket jutea jartzen, aukeratuko tau, bakarrik, ikusteko mikroinformatika sistemakoa. Torgun, itzordua sortzeko, erresa, beti bezala. Hemen klikatuko sortzitan, pantalla handituko hemen, eta jarrikotena da, adibidez, balimaket modulo 0 bat hardware balima da, jarrikot, eta gela, hogeita zazpi, adibidez, barkatu, hogeita bat, hogeita iru, hardware denda izeneko gela okupatukot, eta jarrikot zein emarko guen bertan. Imaginatu, bertako irakasla dela, Jon Ezenar. Beraz, ikusten zuen bezala, ordutegi bat, ikasleen ordutegi hartzako ez da soilik jartzea ze modulo tokatze zaien ordu jakin baten. Baizik eta hartzet gela gehituko erreserbatuta, beste inok ezingo okupatu. Eta baitare irakasle horren egutegie sartuta geldituko zait. Baitare orduan bileran bat konbokatze bali maue, okupatutzat azalduko zait. Horretekin importantea da, 3 pauso hauek ematea. Hau da, jartzea zeri buruzko itzordu edan, nundan eta zenon behar duen, Gero beste atal bat, oso importantea dana, da ze egutegi hartu behar duten. Hemen dauzket batzuk, baina nik lehen aipatu bezala, lehen bakarra hartuet, ze ikusteko bost hartu izan baituen bostak azalduko lehik hemen, informatikakok, hartuko tena da mikroinformatika sistemak, ataldea. Orduan nire itzordue hemen sortukoa. Jarrikot imaginatu, asteala datorren astean, 23, badala 2 orduko saio bat. Edo 2 edo, gazen jartze 3. Zortzitatik 3 eta, badakizu zortzik eta laurden, edo ikasturtea zuek ikusi ordue nun jarri. Eta gero dakiuna da, repetir izeneko aukera hau, noiz errepikatu, baino beti bezala hartuko duna da personalizado aukera. Eta personalizado hau, osango jot, astero errepikatzeala, adibidez, astelenero, eta jarrikotena da
amaiera data. Amaiera data izangoa, eta hau importantea da amaiera data jartzea, Barkatu, hemen. Hau, importantea da amaiera data jartzea, ze ez balimat jartzen etengabe okupatuak gertuko zait. Orduan, ikasturte honen bukaera dela, ekainaren 23, bale? Hartuko hau, eta hor dauket ja bukatuta. Orduan, beste gabe, inbatena da, enviar botoiai eman, eta azalduko zait, zean, kalendari honta, modula hau ja hemen jarrita, botoia ematen baino eta abrir, saltzeak, Jonezen arroi iritsiko zitzaion, zeakin, bere hitzordu hoi, eta saltzea ze gela okupatuta daun, hemen jartzeu, gela okupatuta daula, eta ze irakasle daun bertan. Bale? Orduan, eta nahiko bagenuke, badakizu beti bezala, editatu, eta ikuste bali mazuek kolorea ez dela oso egoki, eta jarri nahi dezuela zerbait ikusgarrigoa, hartu zuek nahi dezuen kolorekoa. Bale?